Gero, hor herrian bazegoen beste pertsona bat zornotzan, eragin handia eukia bana gaztiekin, eta jentekin, eta izan zen, Pedro, ez da? Kontatu epur bat. Pedro Berreate gortua, bai. Pedro Berreate gortua. Danak itxaroten domekari, ze, klaro, berak, emotu zen platika batzuk pulpitotik, fenomenal. Eta danak itxaroten joeteko, eta beti joeten zen, aguasilbet, con una cacharra así, hartzen zer berbaik egon eta hori. Grabatzen. Eta orden, joeten ginen, baina pila bat herrikoak, pila, igual mesara ezen ginen juego, baina ahentzuten bai. Koletan azbaten, bagoa zarantzeta, ene. Plageu, zelan da, zubia, bakatzen zarena, parrokiserantza. Guarda sobilekaz, zer pasatzen da hemen ba. Zer pasatzen da. Eta nire lagunek era una salada, Maria Doloresek esaten dugu. Abestu ingo dugu, ze histori. Azten da abestuten eta ogi zerutik etorria. Amaitu baina horren, trompetak azu. Haren da hileketak, gora eta bera. Lau mutiko hartu zen, bai, hartu ere zen, bai.